Ogi Ohointza. Martintxok, mendian goiti abian zen egun batez, Pasa jaunak ikusi zituen alor batean lan eta lanari. Zertan ari ote dira, pentsatu zuen. Hurbildu zitzaien eta barandan egon. Ogi jotzen ari dira. Eta zemeta. Laborariak baino hobeki bizi dira hauek. Haien gana joan zen. Emaiten aldizkidazue zenbait ogi bihi? Galdegin zien bere alorrean ereinen zituela pentsatuz. Baina Basa jaunek ezentzunarena egin zuten. Espaldin badute nahi, nola edo ala erdietsi behar dut. Erran zuen bere baitan Martintxok. Eta tzast, bat-batean ideia bat bururatu zitzaion. Orduan hause erran zien. Apustu egiten dizuet ogi bi meta horren gainetik jauzi egin dezakedala. Irri egin zuten Basa jaunek. Baina biharamunean, Martintxo Basa jaunen gana itzuli zen. Aitaren botak soinean. Bota pisu horiekin jauzi egin nahi dukala? Bat, bi, hiru. Gure mutikoak oldarra hartu zuen eta blast! Ogiaren erdira erori zen. Basa jaunak irrizkarkailak ari ziren, kasik itotzeraino. Martintxok, burua apal, handik alde egin zuen. Emeki ziuan. Emeki. Tirist, tarrast. Aitaren botak bihiz beteak zirelako. Halako batean, arraioa! Oio egin zuen aietarik batek Martintxok jukutria egin ziela harturik. Ogia ebatsi digu! Eta brasta, denak mutikoaren ondotik abiatu ziren. Heldu zirela entzutearekin, mutikoa ihurtzuriak errepago batean gordizen eta hanegon isil-isilik. Basa jaunek denetan txerkatu zuten, debaldetan. Koazen hemendik, erran zuen batek, eta eskoan zuen harrizko aizkora errabia zaurtiki zuen. Aizkora, sasta, Martintxo ziguen arbolaren enborrean landatu zen. Mutikoa etzen nigitu. Ogia ebatsi digu, baina ez daki noiz erein behar den, erran zuen Basa jaun batek. Ez daki eta ez du egundaino jakinen, gehitu zuen beste batek. Eta orduan, denak betan kantuz hasi ziren. Osto agertze harto ereite, osto erortze ogi ereite. Osto agertze harto ereite, osto erortze ogi ereite. San Lorenzo eta argi ereite, osto agertze harto ereite. Martintxok enbogaren barnetik dena entzun zuen eta kantuak zioena gogoan hartu. Gure arbasoek diotenaren arabera, Martintxori esker zabaldu zen ogia Euskal Herrian gaindi. Historio hau kontatu dizuegu guri handere kontatu moduan. Hala izan, hala ez izan, zuen bihotzak entzun dezan.